Iñaki, zuek lora zain ezate, herrian da lorak eta zaintzen da aitzizate normalia, baina, bueno, egun izan tokatu zaizuela denetik etxea, ez? Bai, jendei launtza batez bat, jendei bajerak eta garbitzen gaundu eta hori handu izuten da, erarrakeoko egon ba. Momentu honetan, otitako partiano inguruntan gabiltza. Eta lehen esan deuna, hori erreka hau, justu, kanalizatu zegoelako, igual nunbait ez dela, hemen ez da txikizioik ez duela eragin. Erreki txikillo honek bentsat. Bai, gauza hondik induni, baina menditikan etorrianak eta berriko bilatu txu eta kanalizatu gabeko leku gehien apustatu txu. Hortikan esatez bez, hori galgura. Menditikan gutibera etorrenak. Gutibera eta ben dana zikin jautziuna. Udaleku berriko bilatu txu eta... Eta kanala eta dana aurretik eman duna eta horre... Gehien izorratu du. Harrik eta utzituna horre ingurunez. Hor beran gehiago nika, zubin inguru hortan da. Eta zuek herrin, jaztenetik aurrea zertan ibilizate? Batez ere kale nagusien da zumea kalean da ibilizate, ez? Bai, eta amakan dira alderdi hortan da, santzuten gure lanak eta hola usteko, eta egan ez dira hola ustentzi handi daukanak eta jendei launtzeko bat izan. Lokalak eta garbitu, ustu eta pizka jendei laundu. Horre, Santakutze ermita onduan zehon kontainer horta, ez dakiz eman kontainer bete ditu zuen, ez? Ez dakiz eman ataia, baina betetze ginen da, berriz utxakatzen zuen da, ez ditu kontatu, asko. Bete guztu horla pasatzue egun pare bat, igual? Gaur arte. Gaur arte, bai. Gero gu, garrozko una. Eta zehat ez hor? Denetatik. Bajeran azpin harrapatu izkien jana, kamara frigorifiko, horra beri handik ondia. Lokala noa baku xamartza duen, herrikan ingurun. Batez ere lehen komentatu diguzu, Uranga tabernan eta Xaxi metron ere kalte izugarria izan diola, ez? Txindoki pare hortan da, kale nagusiko hor bakuna hotzea horrengoa. Eta hortxe, azpin harrapatzen lokal guzti denak da, harrapatzen zituen da, barrunuko guztia dena hiden ontzan da. Hor kamara frigorifikoak eta holako zak, ez? Aparatu izan. Gaurko dendak bai, arropa dendak eta holako hotzak badu eta hori dena guztizki, azpin mintzat dena. Eta ama kandidako hortan ere, haitu izatela benean? Bai. Hor zertan ibilizate? Hor berdin, lokatzak eta denak tazazkan, bajerak eta hola, garaje batzuk badaude hor baku xamarra hola geltzeanak eta horre materiala atatzen kanpoa eta hori kontainerra sartzen da jende ire irauntzen, espaloiak eta pixka garbitu, jende ibiltzeko de bai, jende ibiltzeko bintzat bat. Argi. Patxi, hemen bizitarien etxeko arrantzako ardura eguna, eta, bueno, etxeak, bizitarien etxea bintzat kaltek ez dula jasan, ez? Ez, etxeai ez, kalte handina izan da kanpoan. Ura etorri da, malo erregatik. Hor tuneleko sarre hortatik ez guzti da, eta errepidetik etorri da ura, eta, bueno, eskerrak, harriak errepidean, ura beste iketik alde batean bidali dula. Hor, harria jarrita, zenekaten bizkat? Ez, hori erreka jarri du, beak. Beak erreka jarrita? Errepideko harriak dira. Zinan hor, eta bueno, eskerrak... Bizkat hauntzago orduan lubizia edo gertatu ala. Hoi da, bidali dugula, eta bueno, hor ikusten da kalte handira egin duna. Esan ez duen dela 3 urtere hemen zentzala? Bai, hoi ja 3 aldiz gertatu da, eske, bueno, beti egia diputazioekin eta... Bueno, aigea beti behakin garbitu inbier dela, tunela horri dago tunel txiki bat, erreka pasatzen da tokitik, eta ez dute garbitzen, eta horregatik ateratzen da ura horretik. Osa, malo erreka txikillo hori bizka kanalizatzia oskatzen duzu? Ez, kanalizatu, ez. Han, tren txikiko bidea pasatzen da tokitik, han dago tunel bat. Tunel hori, tapatzen da. Osa, gainezka itxen duz etxun? Horregatik. Ura asko eroitzen da nian, gainezka egiten du eta hortik errepidetik etortzen daula. Kalteekin, kalteek aipatu ditugula hor, bide berri hori, bide gorri edo esan genezaken, hor, Lizarkolako pasealeku hortatik pixkat ikusi da, ez, barandilak eta egurrezkoak eta eman ditula horretik? Ja, Litzaran izan da. Litzaran gainditu egin du hor, paseo berri hori. Gainditu egin du, eta, bueno, eta barandilak, egurrezko barandilak eraman egin ditu. Horretik eman ditu, bai. Eta, bueno, lurra ere bai, errepide bizkator bai ere, kendu indio harriak edo. Arki, esker eso.
Aquí estamos en el centro de visitantes de Otita. Hemengo herriko lorrazainak lanian izatela, zertan izate, a ver. Somos la cuadrilla de jardineros del municipio de Andoain, pero en vista bueno, nos han mandado a hacer trabajos distintos del específico nuestro, pero es lógico que lo hagamos, entonces estamos ayudando a lo que nos mande el ayuntamiento. Y aquí en concreto ha habido un desprendimiento de la carretera y no sé. Bueno, primero hemos hecho lo más urgente del pueblo y ahora hemos limpiado bodegas de comercios y ahora hoy nos han mandado aquí y el pueblo más o menos está ya limpio, transitable y ahora vamos a reunir más cosas. Muy bien. Para nosotros también es una variante salir de la rutina, está bien. Muy bien. Hacemos con gusto. O sea que... Y una cosa muy importante que quería decir ahora es que ayer de parte de la autoridad municipal nos han agradecido el trabajo que hemos hecho y eso antes nunca lo habíamos tenido. Un agradecimiento de palabras. A nosotros nos ha dado un moral. Muy bien. Y eso. Que conste. Muy bien. Es que ricasco. Vale.